Egonarria, lurrari entzuten dion saioa. Ongi etorri Egonarria saiora, lurra aintzat hartu asmoz osatzen dugun saiora. Saio berezia da gaurkoa gainera bi arrazoiengatik. Batetik, kanaldurekin elkarlanean ari garelako lurramatik bertatik, eta bestetik, zuzeneko saioa dugulako. Eskuan ez dut hori demostra dezakeen egunkaririk, baina zuretzat ere azaroaren 8ko eguerdiko 12 balin badira, argia.eus, kanaldude.eus edo lurramako Facebooketik jarraitzen ari zaren seinale, zuzenean, alegia. Hori esan da, eskerrik beroenak kanalduderi eta baita lurramari ere. Aurtengoa, 20. edizioa da, Euskal Herriko Laborantza Ganbarak tokiko laborantza herrikoi eta solidarioa biziarazteko eta sustatzeko antolatzen duen azoka da, eta oroitarazi nahi du natura eta gizakiaren errespetuan hazten gaituen laborantzarekiko atxikimentua. Hori dela eta Miarritzen irati saloian gaude une honetan. Asteburuan zer izango dugun kontatuko dugu saio honetan, laborantzan ere ezin aktualagoak diren gaiak landuko ditugu, izan erreleboa, izan lan baldintzak, eta hori dena ekarriko dugu, makin ere hemen dabilkigulako, perexila bezala saltsa guztietan sartuta, hori bai, lurramaren berri izateko ezin egokiagoak diren bi gidari ekarri ditugu gurera, Julene Etxebarri Patxeko eta Delia Delan beraiek ditugu Euskal Herriko Laborantza Ganbarako langileak eta lurrama antolaketa taldeko kideak, ongi etorri bioi. Zer moduz doa asteburua? Ongi, biziki ongi hor atzo ukan dugu lehen eguna, eta egia ezan biziki kontent gira, zenta diendea etorri da, bai goizean, bai atxean, eta beraz bai kontent. Izan ditu gainera hasiera-hasieratik baditu bi ordezkari nagusi lurramak eta hori dira Gazama eta Gazaita, horien hitzaldia ere izan genuen, atzo? Bai, hori da izan ziren, egan nahi goizeko kontant, bai inaugurazioa izan zen, eta bai hor ere jendea bat zen, usaian baino gehiago, eta beti interesgarria da haiek erantzutea, eta gainera lehen aldia da laborariak emaiten diegu hitza, eta pentsatzen genuen 20. edizio jendako garrantzitsua zela autu hori egitea. Eta ikustea ere bai Gazama eta Gazaita bat hegoaldetik heldu dela eta beste iparraldetik zinez da aurtengo lurramaren irudia pixka bat. Bai hori da, ze aurtengo lurraman, urtero izaten da herrialde gonbidatu bat eta aurtengoa Euskal Herria izan da. Zergatik Euskal Herria gonbidatu bezala? Beti bidean hor 20. edizioa baizen genuen zerbait pixkat berezia proposatu, eta beraz aski naturalki Euskal Herria gonbidatzea etorri zaigu idei bezala, eta beraz merkatua pixkat merkatuaren antolaketa aldatu dugu, egin dugu antolaketa hola probintziaka, eta emaitza aski ontsa da, polita da, ontsa martxan da. Euskal Herria gonbidatzea beraz izan da, herri baten aldarria egiteko autu bat, zer ikasia badugulako geure buruarengatik ere, badelako iparralde hegoalde ereduaren aldaketa bat, Trukaketetan ala ere oartu gira bi ala ere laborantza molde desberdin direla iparraldean eta hegoaldean, badela ala ere giro eta gogo hori laborantza egikoiaren alde joateko eta hortan borrokan aritzeko, baina hortako zen ere trukaketa hori ikusteko zer egin daiteken elgarrekin, zer lortu daiteken ere helduden urteetan, adibidez Sagarloaren adibidea opiskat hori da, ikustea iparralde eta hegoaldean zer lor daiteken elgarrekin eta hori zen bat zere trukatzea. Bai, zenta hor merkatuan badute helburu bat da piskat saltzea eta haien sarea egitea, baina ikusten dugu gero laguntzaile sokoan eta elkarrekin jaten dutela, badela Pajeman hori egiten dena, leheno ezena bortxaz egiten. Bai, eta gainera Sagarloaren ere adibide argia da, Sormarkalen bueltan ere bi instituzio desberdinetan, eta Nafarroa hartuta ere 3 badaudelako, eta hor administratiboki ze muga egon daitezken edo, hori hemen ikustaraztea untsa izango zen. Bai, hor erakusten dutena da gehiago eginen dela, ustez, eta hori bidean dela eta untsa.
baina bai iduriz ez dela hain errez ere, eta ontsa da ikustea, eta hor merkatuan eman dituguk pixkat erdian ere ikusteko eta haiek jendeekin hitz egiteko, nahi zuten pixkat pedagogia egin ere. Jendea sensibilizatu batez ere ajeman horietan eta egina den lanean batez ere. Aurtengo leloari helduko diot, begira hementxe ikusten ditugu gainera atzoko hitzartzeetako irudi batzuk, entzun ez ditugu entzungo, baina zenbait laborari ibili zirela beren irakurketa egiten, baita politikoak ere. Tira, aurtengo eredua aipatu duzu eta hortxe utziko dugu. Kartelari begira leloan, argi eta garbi jartzen du, bihar ere laborari. Beraz horrek esan nahiko du, bihar laborari izateko, ulertzen dugu lelo horretan behintzat, gaur zerbait egin beharra dagoela edo zer dago gaur egiteko bihar laborari izan ahal izateko. Bai, hori da, Lujamako helburua, pixkat hori da urtero laborantza, txatzen gira laborantza erkoia emaitea argitan, eta Lujaman kasiko 25.000 jende urbiltzen dira, eta gehienak dira ez laborariak, eta batzu ere egitarrak egan nahi dut hemen miarritze, angelu eta hiritarrak gehiago. Eta beraz, gehiago da sentsibilizazio lan hori egin nahi dena? Bai, hori da, gure, erraiteko da, biharko laborantza ontsa marxatzeko ere, behar da denok hor izan desmartxa hortan, eta hortako Lujama hor da, eta hor ere pixkat hogei garen edizioa berriz aipatuko dut, baina zinez erakusteko biharko laborantza ukaiteko beharko gira denok hor izan, eta pixkat aipatzeko ere zer ez dena martxan zen, eta hor hemen iparaldean behintzat, ustez egoaldean ber egoera da, gazte batzu nahi dute instalatu, eta ara ere ez dute lurrik maiten, eta ber momentuan badakigu hainitioanen direra erretretarat, eta hor bada pixkat paradox delako bat behar dena ulertu, eta denok behar du kontzientzatu afera hori. Bai, atzo ere hitzaldietan eta asko aipatzen zen kontua zen sarbidearen gaia, ez? Gazteak instalatu nahi duten gazteek zer aukera dituzten, eta era berean errelebo horretan ze zailtasun dagoen, ze erreteta deretxoak ere ez dira nahi gitxiakoak edo. Pentsatzen dut, laborantza ganbaratik ere lan handia dagoela arlo horretan egiteko ala. Bai, beraz guk laborantza ganbaran egia ezan hor bakira ugei bat langile, beraz lanean ari girenak laborantza egikoiaren alde, eta badugu zinez polo bat transmisioa gaiaren inguruan ari dena lanean, instalazio eta transmisio, beraz hor ditugu hiru gure lankide ari direnak egunerokoan, beraz erretretatuek prestatzen nola egin, nola nire etxaldea gazte bati utzi, zer dokumentu eman, pausoiek nola egin, eta ez da egesa izaten. Eta gero bada ere gazte horiek nola lagundu astapen horretan, nola joan jendea bila, nola ekoiztu ongi kalitatean eta mozkina presionean erosia izan dadin, hori ere bai zinez lana handia da. Eta piskat gai hori da urten da, nola gaur egungo hemengo elikadura guztia jakin behar dena da, hemen erosten dugula bakrik tokiko laborariei. Eta jendeak ez dutela sobera kontzientzia hori. Eta orduan, mozkinei horiei esker hemengo laborariak biziarazten ditugu, eta hori esker ere gazte berriak lortuko dugu instalatzen. Gainera, erreleboaren gaian ere, orain arte oso ohikoa izan da etxean ematea, familiarteko erreleboa ematea, eta ez dit azken aldian ez ote den ugaritzen ari, edo aukera bezala zabaltzen ere, etxetik kanpo ematea erreleboa, eta erreleboa hartzea ere, bagian beste bataldean, edo nola ikusten duzu ezuek? Bai, xifretan ikusten da hemen Euskal Herrian, Ipar Euskal Herrian, uste dut erdia baino gehiago, instalatzen direnak dira familitik kanpo direnak, eta nik uste hori sinaloan bat dela, baina behar dugula prestatu ere, zenta joaten direnak, zaharrak eta horiek ere uzten dute etxe bat, familiako etxe bat. Ez da egesa izaten lan hori prestatzea gai izan daitezen uzten dutenek norbait ezagutzen ez dutenari ustea urteetan zer sortu duten zerbait, landu duten zerbait, eta badira etxaldea, badira animaleak eta horien ekoizpena eta ez da bizki egesa izaten. Bai, eta atxikimendu bat leku horri ere lantegi soina. Guk ikusten duguna da laborari zaitea, ez dela lan bat bakarrik, baiz eta bizi oso bat, eta hor ikusten duzula ikusten duzu gauza ez lan bat bakarrik, baizik eta gauza initz. Aipatu dugu baita ere Euskal Herriko laborantza ganbarako lankideak zaretela, zuen gana laborariak zer galde egitera
joaten dira edo, zeren bila joaten dira batez ere laborantza ganbarara? Baditugu, beraz, postu diferenteak ditugu, zinez, baditugu polo desberdinak, baditugu, beraz, edo instalatu nahi dutenak, beraz, gazteak, edo ezain gazteak, badira, hoien baserria utzi nahi dutenak, eta nahi dutenak informatu horren inguruan, badira baita ere, batzuk galdera teknikoak dituztenak, nola egin dezaket nire pentseetan belaja ongi etortzeko, despestizidak eta deus erabilikabe nola lor dezaket hori guztiaz, eta jakin behar da, beti laborantza erkoi baten alde girela. Gero badira ere galdera batzu, nola taldeak osatu, sormarka batzen inguruan, produktu berezi batzuen inguruan, badira baita ere hazkuntza poloa, beraz horiek da animaleak nola ekoiztu, nola hil, zenbat hazi. Eta gero bada beraz Lujamako postu handiak, hor badira 3 pertsona horretan direnak, urte guztian komunikazio lan horretan, zenta laborantza gauza bada, baina komunikatu behar dugu horren gainean. Horrexekin itxiko dugu, eskerrik asko gurean izateagatik, ikusi dut egitaragu oso ekarri diguzuela. Bai, inkas, baina... Esan. Bai, sutut gaur pixkat beste aparte izanen dira ere mintzaldiak. Atxalde honetan, hiru honetan izanen da nola ikasi laborari birakatzen. Hiru honetan behar momentuan lurra laborarien lan tresna. Eta bost honetan bukatzeko laborari ongi zaitea. Erakusteko ere arlo horretan direla gauza positibo batzu. Eta finitzeko zela positibo modu batean. Bai, penak badaudela, baina pozak ere bai eta merezi duela hemen seitzeak. Tira, Julene Etxebarri eta Delia Delan, mila esker gurean izateagatik. Mila esker zuri. Halako testurik gure emateagatik. Izan, txara. Zuei ere bai. Eta aurrera segiko dugu, jarraian Felipe Matia izango dugulako gurekin, Lagunak elkarteko kidea da Felipe, eta berarekin lan baldintzak landu nahi ditugu, ze esan bezala, bai aurretik izan ditugun bi gonbidatuek ere, aipatu duten kontu garrantzitsuetako bat, horixe izan da lan baldintzenak. Mentxe dugu, beraz, ongi etorri, Felipe? Ongi etorri, eskolikatetan eta argiak kesetan. Zer modu da zure asteburua ere? Asteburu oso goxoa, Bai. atzolaneko, egun irratien bidez eta hala. Tira, zurekin lan baldintzak, laborarien lan baldintzak landu nahi ditugu, hala egiten duzuelako Lagunak elkartean, eta proposatuko dizudan elkarrezketa moldea berezi xamarra izango da agian. Gauza da, lan baldintzak lantzeko orduan, nik gai bat esango dizuela, eta zuk ea nola dagoen gai hori eta zertan hobetu daitekeen edo nola hobetu daitekeen esango ote diguzun. Beraz, lehenengoa, egonkortasuna. Nolako da egonkortasuna laborarien artean, etxaldean, nola hobetu daiteke? Instalatzea zaila da, baina gero errazagoa da irautea. Nola dago egonkortasuna sektorean? Erganezake gure garaietik oraiko mende behiuntarat laborari gazteak instalatzen direla, eta batez ere eskolegian da instalatzen gehiegi dena hasteko Frantzia mailan edo erganezake. Gero egonkortasuna aldatuko da oraiko gaztek nahi dutelakoan denbora libre pixka bat okan. Guk gure garaian ez dugu beste denbora hartu, baina hola zen, ez dakit xuxen ibili den, baina oraikoek nahi dute denbora hartu. Eta oraik denbora hartzeko eta egonkortasun hori bermatzeko gaztek beharko dute antolatu lan baldintzetan, edo lanak partekatu edo tresnen erosteko manerak partekatu edo eta ere oporrak hartu. Saretzen moduko bat, edo zerbait egin? Bai, eta nola tresnak badira gauza horrendako, adibidez ordezkatze zerbitzua, eta ni iparraldeko ordezkatze zerbitzuko bulegoko bat naiz. Eta ikusten dugu urtean zehar zonbat laborarik hartzen dituzten oporrak. Da eskubide bat badela ere, laborari guziek badute 17 egun oporren hartzeko eskubidea, eta ehunaindako 60 zergetaik kentzen aldela.
tiro batez bi txori bota dizkiguzu, ze bat egonkortasuna zen eta gero bazen bestea ere egutegia edo aisialdirako denbora hartzea, eta zure ustez biak bat bestearekin lotuta baldin badaude, ba estrategia bezala gorleko dugu. Aipatzen den beste kontu bat eta laborarien artean izaten da soldatarena, minimora iristearena edo zailtasun hori, garaiak ez doazenean nahi bezain ongi, nola eutxi, soldataren kontua. Nola dago egoera eta nola hobetu daiteke, zer lauka hobetzeko, hobeto esan da? Hori norberak ikusi behar du, nun duen erronka eta nun duen aldatzeko manera. Nire ikuspegitik anitz diru, laborantzan anitz diru joaiten da masinerian edo tresnerian. Uste dut, puntu bat baizik ez bada aipatzeko hori dela, hor beharko dela neurria handiak hartu. Hor entzuten ditugu ez dakit zehazki zehateako den, baina Europako diru laguntzak, behazpak diru laguntzak mugiztuko dituztela ere ondoko urtetan. Eta edozein gizaz, dirua eta minimo hortarat heltzea denak leho ezartzen badira ez da erresi izanen. Zein dako ez ekoiztu, zein dako ez bide berriak atera, eta batez ere lan gehiegi ezagri gabe etxaldetan. Uste duzu, garai batzuetan egin izan dira inbertsio handiak, tresneria eta mekanikazazioa eta egiteko, eta gero asko horren mendeko ere ibili dira, edo inbertsio horri buelta ematea asko kostatu izan dela, hori pixka bat neurtzen joango dela? Beiduritzen zaut beharko dela neurtu eta hor da behar partekatze hori. Tresna bat zein dako ez partekatu auzuen artean edo lagunen artean eta hor izanen da, erronka nagusitai bat hori izanen da. Beste erronka bat, gaixoaldiak eta baja delakoak, lan eskubide gixara. Eskubide badira, baina gero hori ebiesteaz ez da erraza. Ez da erraza, horiek ere mugizten ari dira, baina oraiko mementoan hasteko gaixoaldiak eta lagundiak dira, laike, hainbat lagundia dira. Ipar Eskolegian, adibidez, asurantza kutsetarik lagundia dira. Niunezko enpresa, esnetegi, kooperatifak ere laguntzen dute, beraz, gaixoaldiak gertatzen dira, da kezkaik handiena da norbaiten atxumaitea lan egiteko etxalde hartan. Lehen zatian ez da dirua arrazoa, da norbaiten atxumaitea. Norbait. Erranen dut, mementokotz atxemaiten dugula norbait, edo aurkitzen dugula norbait, hor dugu gai minberatsua. Norbaiten aurkitzea beraz, apuntatuko dugu hori ere, bestalde, askok laborari izatea pentsatuko dut dela lurrean aritzea, lanean aritzea, baina hori lanaren euneko zati bat da, ze beste lan administratibo handian formatu beharra izaten dugu laborariak. Ez dakit neurtzeko nola litake, baina pentsatzen dut eguna indako jogoia gutienez, igual goita bosta dela buruarekin lanian hartzea, buruarekin erraiten dutalaik da paperak ere, biztakoa arkatza. Eta guk nahiago dugu eguna indako 75 horiek, eta berekin eta tresnekin eta lujaren lantzea, nolaz ez. Ez gira adituak oraiko tresneria behia hori, eta baina bada ezpadakoa da eta hortai behar da pasatu. Arkatza baino sarlea nahiago, ez? Anitzez nahiago. Aipatu dugulen ere, tresneria partekatzea izan daitekeela hasierako inbertsio bati buelta emateko modu bat, edo hasierako inbertsio hori txikiagoa izan alizatekoa, eta hori lotuta egon daiteke agian, zenbait laborarik aipatzen duten bakarlade sentsazio horrekin, ez? Bakarrik aritzea, edo asko bakarrik ari baitira beren etxaldeetan. Horri, bakarrik egiteko lan ordu kopuru horri edo, agian baserrien neurriarekin lotura izan daiteke, nola ikusten duzu? Baserrien neurri honazien orai arte, gero haunditzeari doazkio laborantza, anitz laborantza doazkio haunditzeari,
Hala, beste zomaitek egiten dugu autua transmititu ditugu gure etxaldeak. Zeinako handitu beti, den neurri horrekin ez da posible lan egitea, horik ere dira galderak, eta beraz biharko erronkak ere. Gero, egunero eta denek gure ingurian erabiltzen duten mugikoja, eta denek horrekin bizigira denak, baina horrek ere ezagitu bakartasun, aipatzen duzun bakartasun hori laborantzian horrek ere ekarridu. Zen, demora batez joiten ginen kafetxo baten edateat auzoaren ikusteko, eta nolaz ez bi ele eta nolaz ez aipatu lan bat elgarrikin egiteko edo. Egun mugikojak ekarri du anitz bakartasuna. Ez dut kondenatzen, denek erabiltzen dugu eta beharrezkoa da, baina neurrian ongi litake. Bada hor behin aipatu zidan laborari batek etxaldeak handitu eta handitze horri muga jartzea ikusten zuela berak neurri gisa, hobezelako belazea bikoitza izatea baino, bizilagun bat eduki eta arekin tratu ona izatea. Bai, denak egena dira. Hori da. Bada, eta azkeneko puntu bezala edo gorde dizudana, izan da gizartean lantegi honek, ogibide honek duen errekonozimendua edo errekonozimendu falta edo prestigio soziala edo nola ikusten duzu dagoela gai hori gaur egun laborariari lotua? Iduritzen zait laborantzak baduela errekonozitasun hori, eta bai, ofizio ederra da, xumea, baina ederra, bizigira naturarekin, bizigira lurrarekin, eta gure ofizioa edozein izaz lotia da, eta gaur hemen giren lurrarekin eta lur amarekin. Beraz, bai, uste dut noblea dela eta errekonizitze hori badugula. Gero, ez da enpresa batean bezala, astelehen goizetan lanea joan eta orzilatzetan fini edo bukatua, asteburuan hitzez lan egin behar da, aroari begira frangotan gauaz ere ari behar da, baina hola da. Bai, hori da. Bueno, lanaren ulerkera desberdina, kontu da horre lan baldintza duinak eta bizigarriak izatea, ez? Bai, baina uste dut laborari guziek izan ikan ere anitz ordu sartzen lanean, beren lanean ados direla beren buruarekin eta konforme direla lan egiteko manerarekin. Aldatzen den gauza da norbait enplegatzen bali bada eta langile bat hartzen hor eta lan baldintzentan dira 35 horenak eta laborantzan 35 horenak hiru egunez egiten aldira. Hor da zaitzen gauza. Felipe Maitia, Laguna elkarteko kidea, mila esker gure erakartzeagatik, zailtasun horiek hain garbi aipatzeagatik. Bai, lasai. Presente izango ditugu gaurko saioan ere, eskerrik asko hurrengora arte. Bai, mila esker zuek. Tira, testu inguruaren berri izan dugu sektorearen lan baldintzen berri eta zertan eta nola hobetu daitezkeen edo irakorketa analisi bat egin digu Felipe Maitiak eta jarraian beste gonbidatu bat den hau, baina beste kide bat egingo dugu kasu, testu inguruaren behar handirik gabe ibili delako Matxin gurean. Ongetorri Matxin. Egunon, Eli. Tira, badakigu behintzat, atzotik zaude hiltzala hemen, azokan barrena, txukun xamar, megafonietatik ez digute behintzat abisatu zure bila inungo txokotara joateko, baina azokan barrena ibilizala. Bai, aukera aukidet, bezperatik etorri eta egia esan ekoizle desberdinak ezagutzeko, atzo buelta bat egin nuen azokan eta egia esan sormarken inguruan egon nintzen, bi ekoizle ezagutzen, Panpio Laizola eta Simon Berguñan, bata ezpeletako pipar ekoizlea eta bestea Masti izaina. Bueno, asko luzatu behi emango hitzan grabatu berena ikusiko dugu eta ea ba. Hori da, erreportajea ikusiko dugu. Egunon, gerturatu naiz postuetara, hemen gaude sormarkapean, eta Panpio Laizolakin nago. Egunon, Panpi? Egunon. Arratsaldean duzue zuek sormarken inguruko solasaldia, eta zu ezpeletako peparren ekoizlea izanik, zer da sormarken azpian egotea?
Gauza nahiko garrantzitsua da sormarke baten barruan izatea, zenta hemen publikoak, kontsumitzaileak badaki sormarka baten atzean dagoela araudi nahiko zorrotza, eta beraz sormarka batean aritzea da garantia hori kontsumitzailearentzat lan seriosa dela eta lurrali lotua, lurraldeari lotua eta historio bati ere lotua, eta hori nahiko importantea da gure salmententzat. Zuek arratsaldean duzue, sormarken inguruko hitzaldia, zer azpimarratuko zenuke arratsaldeko hizketaliarentzat? Nik nahi nuke oroitu pixka bat gure historia, nondik gatozen, zenta bidea ez da simple izan, luze izan da. Sormarka baten lortzeko gaur egun behar dira 6-8 urte bederen, harremanetan INAO-rekin, INAO da sormarkak emaiten dituen egitura, eta hori luze izan da, gero bada 25 urte sormarka dugula biperrean aurten, eta 25 urtez ere lan asko eraman da, gauzak asko aldatu dira ere, bai jendeak, bai produktuak ere, berrikuntza batzu izan dira, eta batez ere, bai klima, bai eritasun, gaixotasun berri batzu dauzkagu, eta gero eta zailago da gaur egun biperra eta beste asko gauza ekoiztea, beraz hori guzia gogoan dugu geroari begira. 25 urte esan duzu, daramatzazuela sormarkak ere, eta produktua bera ere aldatuko zen azken urteotan. Dibertsifikatu zarete, produktu berria sortu dituzue, pixka konta iguzu, horren berri? Hastapenetik 3 produktu ditugu sormarkapean, soka nahiko ezagutua dena, hor pixkat ari baten inguruan emaiten diren biper horiek, gero freskoa, esan nahi du fruitua bildu eta saltzen aldugu transformatzaile batzueri edo beste errezeta batzuen egiteko, eta hautsa, biper hautsa, pixkat famatuena erran dezake, pimentoia bezala saltzen duguna, horrek egin du bide asko, zenta frantses estatu hartzen badugu, espezie bakarra da sormarkapean. Beraz, horrek emaiten jo, bizkat, autopista bat aurrean, denek biperra nahi dute, eta beraz hori izan da gure suertea, eta horri esker garatu gira, baina horiek dira sormarkapean direnak, baina horietatik egiten dira beste errezeta batzuek nahasten dute gatzarekin, mostazarekin, guk iten ditugu adibidez, bai purea eta bai horiek egiten ditut aspaldidanik, purea da biperraren mamia, eta hemen xelea edo jelera sagarrarekin eta piperrarekin pixka bat nahasita, gaztarekin eta hola gazi gozoa izaiteko, baita ere odolkia eta holako gauzekin. Beraz gero, garatu dugu gama bat eta asko produktu sortu dira eta asmatu dira sormarka ukan ondoan. Produktu berria sortu dituzue, mehatxuak ere aipatu diazu pixka balenago, aurrera begira ze mehatxu edo ze ondorio ikuste dituzue, izango dituzuela? Mehatxuak, esan dezaken maluruski hasiak direla, zenta ohartu gira azken 3 urteetan, pasatu gira gure dola 3 urte, 207 ekoizle ginen. Eta aurten 181. Erren nahi du, nahiz eta biperrak duen irudi oso dinamikoa eta martxan den gauza bat, galdu ditugu 25 ekoizle, eta hori asko da, 110 galdu dugu, beraz, jadanik badakigu badela zerbait, ez dena lehen bezain ongi joaten, eta beraz, gure gauza horri ikasok egiten jogu, eta saiatzen gira, analizatzen eta ulertzen nondik datorren zergatik jendeak utzi duen, eta badakigu, egunero zailago da, klima aldatzen ari da, bero kolpeak ditugu, kaskabarra, hotza, euria, beti badago zerbait joan ez dena, eta hori dugu behaz pixkat teknikoki eta lagundu behar ekoizlea, bihar segidadin eta gogoa izan dezan segitzeko. Baina sorte pixkat egin ekoizle berriak sortzen diren, eskerrik asko Panpi, orain ondoko postura joango naiz, ondoan ere baditugulago sormarka gehiago, eta eskerrik asko zure informazioatik. Bai, eskerrik asko zuei. Gerturatu naiz, beste sormarka baten ekoizleak ezagutzera, hemen bertan dugu Simon Berguñan, egunon? Egunon. Konta iguzu pixka, zer dan Irulegiko ardoaren markapean egotea? Zer den, da mendi mazeletan lan egitea, goiti ekoiztea, baina ongi, albezain ongi,
Ni ekologikoa naiz, eta sormarkaren 80% ekologikoan da naiz eta euria initz izan gure eskualdean. Eta pixkat ez tropikala, baina ez etasun gehiagiko bat ardoarentzat, edo mastiarentzat behin. Eta da, beraz, eskuzko lana initz, zango sagar indartsu batzu behar, eta gero da txiki-txipia, beraz da 250 hektarea, eta beraz denak ezagutzen gira, auzolana, elkarlana, eta hola, espiritu honean, familiaran, ara. Giro honean egiten duzu lana, aipatu behar da, behe Nafarroan zaudetela, hain zuzen nun zaudete kokatuta, zuen proiektua. Beraz bai, sormarka Baxe Nafarroan da, eta da Garazi eta Baigorriko ibarretan, 15 herri dira. Da Errobi ibaieko mazeletan, Errobi ibaiera jausten diren mazel horietan. Ni Baigorri naiz, baitut 6 hektarea Baigorrin eta kooperatzaile naiz, Baigorriko kooperatiban. Irudiak ekartzen dugu hainitz, gure defentsaren zat bizki importantea, zeren Euskal Herriaren irudia denek ebatzi nahi dute zer nahi egiteko arekin, eta gu nahi dugu biziarazi eta azkartu, beraz gure zat sormarka da engaiamendu bat, baina babes handi bat ere. Pampik ere gauza bera esan digu, berantzako oso garrantzitsua dela, baduzue harremanik beste sormarkekin? Bai, elkarte bat muntatua ginuen duela urte batzu, 5-6 urte orai, da iparraldeko sormarken artekoa, momentuko laugira, atea irekia da 5. orai sortu denari sagardoari, eta segurazenik gurekin ginen dira. Elgarrekin egin nuen bildu, beste bat proposatu ginuen erakusleioa izan dadin gastronomian Ipar Euskal Herrian egiten zen guztia erakusteko, eta orai elgarrekin gehien bat komunikatzen dugu, behar ba geroan teknikoago ere bilakatzen alda, idei batzuk ikusitugu eskuinta ezker zer egiten zuten taldeetan, beraz ez da deus etxia, eta onda besteen energiarekin gurean hastea eta fresko gauza batzuen proposatzera. Bueno, jarra idezazuten ea sormarka gehiago sortzen diren, eta eskerrik asko Simon, eta arratsaldean egongo da entzuteko aukera, solasaldia izango da sormarken inguruan, hasi que gerturatu. Makin, espeletako piper eta irulegiko arlo, ederra kombinazio egin duzuna. Ba, amainketako borotia inon. Bai, eskerrik asko ekartzeagatik pixka bat, edo... Bueno, gero hartuko dugu. Hori da. Tira, agurte egingo zaitut momentu batez, gero esango dizut berriz ere etortzeko, jarraian badatorrelako Kleina Salaberri, laboraria, aitarekin instalatu berri da, edo ez da instalatu zarra, duela 2 urte sartu zelako bera ere etxaldean. Asmoa da berarekin erreleboaren gaia lantzea. Beraz, badago zerbait galdetu nahiko zeniokena edo esaidazu eta gero apuntatu eta sartuko dut. Bueno, aipatu duzu aitaan errelebo hartzen nahi dela. Jakin nahiko nuke aita eta laban arteko harremanak zemuz joazten baserrian. Ez dut uste erreixa izangoanik, hasi que ea ze kontatzeun. Bueno, galdetuko dio eta apuntatuko dut. Eskerrik asko Matxin, gero arte. Bai, gero arte. Tira, jaso dugu Matxinen galdera eta zalantzari gabe luzatuko diot Kleinari, aipatuko dizu eta inizantik datorkigula, esan bezala ez da instalatu zarra, eta berarekin landu nahi dugu nola izan den segida aurreko prozesua, nola doan errelebo emate hori, zer asmo dituen aurrera begira. Izan ere, bere kasu partikularretik ekingo diogu, baina lehen ere aipatu dugu, laurantzaren egungo erronka nagusietako bat da erreleboaren gaia. Kleina Salaberri, ongi etorri. Egunan, mi esker. Zer muzloa zure asteburua? Bikain, hemen miagitzen, etxalde utzirik, bikain. Hori da, aitarekin ibiltzaren alde ona agian, ez? Hori da, asteburuetan batzuetan eskapatzen alniz bai. Instalatu zarra etzarela aipatu dugu, noiz instalatu zinen? Bedola 3 urte, 2022ko buruilean instalatu niz, gaeka sortu dugu aitarekin. Aita badu orain 20 urte instalatua dela bederen, eta naturalki ni plantatu niz etxaldean, txipidanik maite baitut hori, betidanik jakindut hortan nahi nuela aritu, dudarik etzen. Beraz naturalki instalatu niz, ardiak deizten ditugu, eta behiak haragitakoak ditugu. Nik kabalak biziki gustukoak ditut. Betidanik jakin nahi izan duzula bizi modu hau, ikasketak ere horretara bideratu zenituen, formakuntzarik jaso duzu edo etxetik? Bai,
Beraz, basoa laborantxan egin dut, Donibane Garaziko Frantzisenea Lizeoan, 3 urtez, eta gero ondotik egin dut BTS bat, Dona Pauleko Egekar Lizeoan, hori gehiago kontabilitate eta kudeaketa, etxaldearen kudeaketaren lantzeko. Hori ere garrantzitsua izango delako, lehen aipatu Felipek lanaren 25% badela administrazioa. Biziki importanta da, bai, hori ezbalin badugu barneratzen, zaila da etxalde baten kudeatzea, hori bai, behar da zinez hortan formatu eta ikasi. Bai, eta kontuak ongi eraman. Esan duzu, hasieratik nahi zenuela laborari izan, baina hasieratik izan duzu buruan etxaldea, zure gurasoen etxaldea, edo aitaren lantokia ere zeure egitea, horri ematea segida, edo nahiago izan duzu, edo buruan izan duzu laborari izatea beste etxalde batean, beste nonbait? Ez. Nik ene sortetxea biziki importanta da enetzat, eta bai, enetako biziki importanta zen, justuki segida emaitea, ene aita hortan zen, ere aitatxi hortan zen, ere aja aitatxi ere, beraz, enetzat importanta zen familian segida, eta nik maite dut, beraz dudarik etzen. Gaur egun, laborantzan instalatzeko, ze zailtasun nagusi daudela esango zenituzke? Ni bezalako pertsonentzat etxaldea dutenak eta familian denak badira zailtasunak sustut nola ezan diru aldetik, behar da erosi etxaldearen parte bat eta baina atxemaiten dut lujik gabekoek oino gehiago baituztela zailtasunak zeren luja behar dute lehenik atxeman eta dena erosi, dena egin. Nik banuen xantza aitaren etxaldea hartzea, beraz ahdi tropa banuen, behi tropa banuen, lujak banituen. Bai, bide bat egina bat zegoen, horri aldaketa batzuk edo ez, baina behintzat zertan zen jakina zela. Hala ere, horiek erreztasun izan dituzu, baina ez da bera lantegi baten segida hartu edo bizitoki baten segida hartu. Aita gertu ibiltzea, zer da, lasaigarria edo presioa edo... Biak pixka bat behar da, gehienik lasaigarria, bai, niretzat jakitea aita hor dela, berak bere bizi osoa hortan eman du, beraz, enetzat lasaigarria da, berak badakiz nola egin behar den eta laguntzen nau. Eta bestaldetik presioa pixka bat, zeren ez dut nahi trompatu aitaren aitzinean, nahi dut erakutsi bera bezain bat nahizela ere. Beraz alde bat presio bat ere norbaituk aitea hor, baina gehienik laguntza eta lasaitasuna jakitea aita ondoan dutala bai. Matxinek ere galdetu dizu, ea lankidetza nolakoa den aitarekin, ea lankide izateak zeo errondorio dituen, ez dakite adostu duzuen lan egiteko moduren bat, edo aitalaba gisa jarraitzen duzuen, etxera eramaten dituzuen pozak eta aserreak eta... Bai, enetzat aita alaba gira bai etxan, bai lanean, biziki ongi aitzen gira eta laneko molde bera dugu ere, beraz enetzat hortan ez da arazorik, nik batzutan ekartzen dut degitasun batzutan naiz ados berarekin, baina biziki aheman ona dugu, beraz aita alaba gira lanean eta etxan bai, enetzat. Errez, jaso duzu beragandik erreleboa emateko prestutasuna edo bai, Kleinan nahi dutzuk ere jarraitzea eta erreztuko dizut bide hau. Enau sekulan bortxatu, tipidanik errandaut egiten duzu nahi duzuna, zuk duzu hautatzen, baina ikusi dolarik maite nuela hori eta nahi nuela etxaldean segitu, errandaut lagunduko zitut eta biziki konten da, jakitea baduela segida etxaldean eta bai, enetako jajo da bai hortaz. Axeri gehiago ere badabiltzala, zinguruan edo... Axeri? Tira, asko ikasi dutenak Lurraman izan ditugu zenbait, Lurramako azokan, eta horiek dira hemen ibili diren aurrak. Mikroespaloia saioan, bideotxoan, bildu ditugu beren bizipenak, eta nahi duzu ikusi? Bai, plazerekin. Ikusiko ditugu mikroespaloian Lurramako aurrak. Aritu diren animali artean, ze ikusten aldiozu segidari, gaurko aurroriek izango dute laborari izateko aukerarik? Espero dut baietz, gero
lujak ene gustuko libratuko dira hemendik urte batzuen buruan, baina behar da jakin aujorek nahi duten zinez ofizio hori egin. Ene ustez ofizio hori zinez da amodiozko ofizio bat, nik badakit tipitik nahi dutala, eta maitatu behar da, zaila da batzutan bakizu astean zehar egun guziz zira, goiz ez duzu bortxaz pausarik hartzen sustut animaliekin, baina bestaldetik kristoin aberastasuna dugu kabalekin bizitzea, gauza batzu ikusten ditugu, erditzeak edo gauza biziki edekak, eta nik alde honak atxikitzen ditut gehienik, badira alde txarrak biztan dena, baina gure ofizioa edeka da bai. Hori da, atzo bertan hitzaldi batean izan nintzen eta aipatzen zuen laborari batek, askotan galdetzen dugula nor izango den laborari edo ze etorkizun izango dugun, eta oso gutxi galdetzen dela laborari izan nahi duten horiei zer eskaintzeko moduan gauden, eta hori da beste bide bat, ez? Jende asko badagoela maite duena ofizioa, eta hori ze aukera eman edo, hor badagoela ardura bat edo. Aipatu dugu, eta zure kasua behintzat familiko segida bat izanik, galdera arantzatxu xamarra izan daitekeena, ze zure aitak 40 urtetik gora eman diztu etxaldean, eta berari ematen diozu segida. Baduzu presiorik zuk ere bizi osoa bertan pasa behar izatekoa, edo hori da idealki zuretzako? Bai, enetzako idealki hori da. Gero, pentsatzen dut, egun batez zinez aski balin badut, nora egan, onartzen dut posible dela aldatzea ofizioz behar balin bada. Baina nene helburua da bizi osoa horretan pasatzea, zenta maite dut hori. Baina egun batez badut posibilitate hori, nahi balin badut aldatu, orain ari da pixkat hori normalizatzen, leheno pentsatzen dut etzela egiten hori, baina orain iduritzen zaut emeki normalizatzen ari dela batzuek ustea laborantzaz, eta aski dute, eta nahi dute beste bizi batukan. Egokitzapen batzuk ere eman beharko dira, zure aitari hartzen diozun proiektutik zurera, egingo duzu aldaketarik, zeuretuko duzu? Bai, beraz, ni plantatu nizalarik lehen gauza mekanizatu dut etxaldea pixka bat. Zeren nik ez dut aitaren indaga eta nahi duten osagahia atxiki, beraz, ezagik dut adibidez zaldarearen emaiteko tresna bat, simplifikatzen duena ene eguneroko bizia. Gero nik moldatuko dut ere ene bizi moldea nora egan, asteburuak eta nire entzatuko nizan tolatzen nik baiteko beste dozoin ofizioko pertsona bat bezala bizi normal bat eta bizia ongi pasatzeko, niz zerratuko ene txaldean beti. Hori da. Bueno, aukera omen dugu berriz ere ikusteko mikroespaloian gazteak zertan ibili diren, eta oraingo honetan ikusten dugun.
Horrengoan ikusi dugu ari ginen hizketan eta zure etxaldean aldaketatxo bat egitekotan mekanizatu gehiago sartu duzula lana eramangarriagoa izateko. Bestalde irakurri dizut behiekia gasturik ez dutela eta ardietan ere ahalik eta txikiena izan dadin zuen artoa ekoizten duzuela. Zer garrantzi ematen diozu, pentsua zarago, baina zer garrantzi ematen diozu baserrian kanpoko premiak ahalik eta gutxien izateari? Horrek du gure lantxaria hobetzen ere atxemaiten dut, zeren kanpoko bazkaren prezioa ez dugu kontrolatzen ahal, beraz urte batetik besterat doblatzen alda guk deus egin gabe. Eta beraz etxean ekoiztuz artoa urte guztiz gauza bera dugu, beraz artoa etxekoa dugu, bakarrik proteina dugu erosten ardientzat, beraz gastuak tipitzean gure esnean nola ejan diru gehiago ateratzen dugu guretzat. Eta ziurtasun gehiago ere izango da, ez? Bai. Batzuetan prezioak eta latzerakoan eta, Bai. zure balin baduzu. Bai, hori da, eta gure helburua da ardiek ukaiten duten horrekin emaiten dugu inala guti eta hola biltzen dugu emaiten dutena eta hori inala ongin balorizatu gero guk ukaiteko gure lantxari tipi bat. Hori da. Hain izan zabiltzatela ensan dugu eta bertan da baita ere Euskal Herriko Laborantza Ganbara. Ez dakite bertan asko lantzen den gaia da erreleboa eman eta hartzearena. Ez dakit bertako programetan parte hartzerik izan duzuen edo lagungarri izan zaizuen Laborantza Ganbara gertuan izatearena. Bai, guretzat bai, nian haiekin instalatu niz etxaldean, haiek gaituzte lagundu PPG-en egiten eta segipena egiten. Bai, horiek biziki lagungarria da, gainerat guk ondo-ondoan dugu eta biziki maite dut Laborantza Ganbararekin lanean aritzea, hori ez da dudarik. Inguruko laborarientzat bada erreferentziazko gune bat, Laborantza Ganbararena? Parte batzuentzat bai, ez dira laborari guztiak Laborantza Ganbaratik pasatzen, baina parte batzuentzat bai, referentziak gune bat da, bai, enetzat hasteko bai. Jarraituko dugu erreleboaren bueltan, ze hasiera xamarrean gaek batean sartu zaretela esan duzu, eta biok, eta hori da taldean edo lan egitea gutxi gora bera. Aitak erretreta hartzen duenean, asmoa zer da, zuk bakarrik jarraitzea, buruan duzu taldean edo kolektiboan edo jarraitzea, alden bezala ekarriko duzu? Alden bezala, orainukoan bakarrik ikusten duten burua, horrentzat nahi dut justuki mekanizatu eta adaptatu ene lana justuki bakarrik egiteko dena, baina ene helburuetariko bat litaiken norbait atxemaitea, enekin instalatzeko, enekin lanean aritzeko, baina orainukoan lehen fasean ez bakarrik ikusten dut ene burua eta gero ikusiko. Hori da, ongi lehenengo pausoak banaman da, ongi joan daitezela. Ezagutzen alduzu zuek bezala erreleboa ematen ari denik? Bai, badira beste txalde batzu hola, aita edo ama, edo kasik erretretan dena eta seme alaba instalatzen, justuki transizio memento hori da, nik hola ikusten dut. Aitarekin lanan ari naiz egunero, bera ere oino hor da, ikasten dut hainitz, eta ari da pasatzen erreleboa eta biziki memento importanta da, ene ustez hori, gero honi bakarrik izanen izelarik, ikasi haukanen dut hori guztia. Hori da, entzuten ari denari, gomendatuko zenioke erreleboa ematzea edo erreleboa hartzeko moduko etxalderen bat edo bilatzea, merezi du? Bai, merezi du, bai, ene ustez merezi du. Motibatua izan behar da, bai, baina merezi du, bai. Horrekin itxiko dugu, Kleina ongi iruditzen bazaizu, libra utziko zaitugu azokan barrena, ikusi itzazkun zuk ere hemengo hainbatxeko, mila esker gurean izateagatik. Zuri mila esker. Tira entzule eta aurrera segiko dugu, bagoazelako gure saioa poliki-poliki osatzen eta horretarako Matxin itzularaziko dut, baditugulako zenbait kontu berritzeko, beraz Matxin, ongi etorri berriz ere. Bai, eskerrik asko. Beste hamaiketakorik edo hartu duzu? Ez dit denbora eman, baina gero egingo dugu. Hori da, gero egingo dugu. Zer iruditu zaizu gaurko saioa? Saio oso potentea, ez? Bai, niri sormarkena bereziki gustatu zaitu gainera. Ondo oso ongi ikusi zaitut, Eta hoi probatu, gero probatutakon esango jazu. Hori da, Matxin, itxi egingo dugu, baina gaurko saioa izteko
begiratu nahi diogu azokari berari ere, 11 ekintza badaudelako, esan bezala atzo hasi zen, ostiralean hasi zen, baina igandera bitarte Bai. badira 11 kontu, zerbait nabarmenduko zen diguke? Bueno, arratsaldean behintzat itzaldi polita daude, 3etan nola ikasi laborari bilakatzen, bestea bai 3etan lurra laborarien lan tresna, eta arratsaldeko 5etan badago beste itzaldi bat, laborarien ongizatea. Bai, egia esan itzaldietan atzo izan ginen gu biok batean izan ginen eta nahiko gai mamitsuak eta bueno, temple handiarekin, jendearen parte hartze handiarekin aberatsak izaten dira. Bai, sala bete-betea zen, eta erki pasagen. Hori da, txoko gehiago ere badaude. Aurren animazio txokoare beteta hongoa, horra 11 gauza daude egiteko, aukera badute aurrek, beraz, gonbidatuta denak. Aurrak, bereziki. Landare gunea ere badaukagu eta hor gainera gaurko egunean landare haziak eta gaztainaren bueltako tailerrak izango dira gaur eta sagar lanak, Nafarroako produktuen aurkezpenak eta harto irinez eginako taloak egiteko tailerra bihar. Otorlurik ere etzaigu faltako azokan zehar, animazioa ere ez. Bai, denetik. Indako taloie janein berdia, hasi hemen aukera badago. Hori da, eta arlo pixka bat, edo garagarloren bat hartuta aldik eta beto, eta etxaldeko lanak ere ikusgai ditugu, azokan hortxe bertatik bertara, baten bate galdezka aritu zitzaidan, ea azokaren kanpokaldean edo prestatuko gotezen lekuren bat, eta ez hemen espazio bat ondu zaie. Ikuioa barrun, bete da. Eta bertan ikusi ahal izango dira, aurkeztu lanen erakustaldiak egin eta ikasteko eta parte hartzeko modua ere. Bai, noski. Igande arte motz geratuko zaigu, Matin. Bai, bueno, aprobetxatzeko aukera emango du, badao ze ikusia eta ondo pasatuko hemen. Hori da, bueno, ondo pasatzen jarraitzeko esango dugu. Hementxe itxiko dugu gure gaurko saioa, gaurko egonarria saio berezia. Berrez ere aipatuko dugu, mila esker bai kanalduderi eta baita lurramari ere, lekua eta baliabideak eskaintzeagatik, eta, bueno, lankidetza hau, nik balekotzat, Nik bai. Ea ba. Bueno, entzule, ongi izan, zuzenean jarraitu ez duzuenok, badakizue argia.eus, bizibaratzea.eus, kanaldude eta lurramaren atarietan izango duzuela ikusgai, eta hurrengoan, ea, zer lakarkikon. Ongi bili. Horren arte.